Gabonak ate joka dauzkagu, eta beste behin ere hemen bildu gara aurtengo eskolarteko idazan eta krisma lehiaketetako sariak banatzeko. Azkeneko hilabetetan horri izate, gaztetxo guztiak, eskoletan, jo eta zuen krisma ahalik eta ondoen egin nahian eta baita idazdan ere. Lan pila bat jaso dira, nola krismatan ala idazdanetan. Eta sariak naiz eta batzui bakarrik emango dizkiegun, parte hartzea di bakarrik nahiko sari da baita ere parte hartu izana, eta zuen lanak benetan gehienak gintzat oso txukunak eta ederrak izan direla esan digute epaileek. Lehenengo hasiko da krisma lehiaketarekin. Krisma lehiaketa gaurten bete du 28. edizio, ia badira urte batzuk antolatzen ari garela, Zumarrata Aurretxuko udalak. Kasu honetan epailu mahaia osatu dute arte tailerretako kideek, Iker Rubia, Dobleta Uarteburu eta Laura Zendoiak. Denera jaso dira 254 lan, 3 mailatan, hemen 3 maila zeuden, idazan lehiaketan 2 maila. Kasu honetan, gaia librea zen, Gabonak beti leitzaki bezala hartuta, krisma azkenean Gabonetako espresio plastiko bat edo neurrian, gaia hori zen, baina berez gaia irekia, Gabonen inguruan, baina irekia. Ordu mailan, esan bezala lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu dute parte, eta guztira 176 krisma jaso dira. 176 krisma aurkeztuta, 3 ikastetxeen artean, eta hemen 3 sari banatuko ditugu. Sariak emateko ez dut aurkeztu, udal ordezkaria dauzkagu batetik, Zumarrako Zinegozi Rosa Maitza, eta Aurretxuko alkate Jon Luki, eta berekin batera etorri dira Itziar Agirre eta Maialen Fidalgo Zinegoziak, beraien laguntzaz banatuko ditugu sariak. Orduan esan bezala, esaten nintzen amaian, krisma lehiaketan, 3 sari. 3. saria irabazi du Maili Salaberria Izagirrek. Hemen baldin badago, eta 2. saria Maili Salaberriarenan, diplomaz gain, daukazu, opari handi bat, ezagit Olentzero gezinek ekarri duen, baina, Olentzeroren opari aurrera du bat, Maili? Zagi guztera dagoen barruan, Hortxe ba, 3. saria, amaian, 2. saria maila berean, Mikel Frances Retak. Zuretzako baita ere, diploma, eta beste sari handi bat. Ia, zerran ikusiko dugu, Ez dudik itxeritxert, saria. Hortxe, arrazkirako jarrita. Ez esan, baina krisma sarion guztiak egongo dira, erakusetak eta olako ezpan hau ez dira, bertan kanpoan egongo dira, kanpoko hor hortan ego, hor daude krisma sarion guztiak, ikusi aztertu, benetan lan txukunak dira urtengo agetan. Eta amaiako irabazlea, Aimar Okariz, berea izan da, epaimaiak aukeratu duena, krisma honena bezala. Itxarro pixkat, eskortuko dut arrazilariek hor balean jartzean. Ia, segi ezagun, krisma lehiaketan, B mailan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako horrek hartu dute parte, kasu honetan, maila honetan 162 sari krisma aurkeztu dira, eta 3 sari banatuko ditugu. 3. saria, Amaiur Jauregi Olaizola. Zuretzako baita ere, zer horrek hartu da, serviz. Diploma, eta Olentzeroren oparia zuretzako baita ere. Eta argazkia, hortxe. Robert Valenciaga Peñaren izan da. Zuretzako baita, bakarrik ezin badin batzu lagundu duzu, goela sai, Hortxe, diploma, eta zure erregalo botol hori. Eta B mailan, 3. eta 4. mailetako aurren maila hortan edo, krisma lehiaketan irabazle, Odei Salaberria Izagirre izan da. Odei Salaberria Izagirre. Zuretzako hori opari handi bat, diploma, eta hortxe hori badaki horrek aman aurre jartzen, Bai, hau hilitakoa. Eta azkenik, D maila nagusia krisma lehiaketan, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute partenen, 106 krisma guztira, mailare hobea izan da noski, zenbat eta binezek gorago joan. 3. saria, Manes Jurrebaso Zabalo irabazi du. Manes Jurrebaso Zabalo. Zuretzako, baita ere beste erregalo handi bat, eta diploma. Hortxe gelan jartzeko gobe gainean, diploma, hortxe gatuko betirako.
Bigarren saria maila honetan Aloña Sánchez Núñez irabazi du. Krisma askotan, irudimena handiko lanak aurkeztu dira, eta saritutan zer esanik ez, beraz gero, irtetzerakoan, bota begitatu bat. Eta D mailan azkenik, Krisma lehiaketarekin bukatzeko, lehenengo saria, Ekain Alustiza Askasibarre irabazi du. Ia, basa gaitezen, bigarren asaltora idazlan lehiaketa. Kasu honetan, baita 28. edizioa zen idazlan lehiaketarena, Krisma lehiaketarena bezala, eta hemen ere lan pila bat jaso dira, Hemen kasu honetan 2 maila zeuden. A mailan edo lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailako aurrak hartu dute parte, eta B mailan lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Orduan, epaimailak erabaki du lan asko eta asko oso maila honeko argi ziren ez edo, 3 sari nagusi ez gain, ematea aipamen berezi batzuk. Orduan, lehenengo A maila horretan ataldean, 1986an aurkeztu dira, banatuko dira 3 sari nagusi, eta gero 12 aipamen guztietako berezpanago, edo 11, horrezka da behintzat. Orduan, hasiko gara aipamen bereziekin. Aipamen berezitako bat maila horretan, Eider Tome Garrido irabazi du. Kasu honetan, idazlanetan bai gabonak hartuta itzakia, baina bai zehauen lana egiterako orduan kontuan hartu beharrekoa. Amaia honetan zen, Olentzero nekatuta zegoen opariak banatzeaz. Gai horren inguruan egin behar zen idazlana, eta momentan lan oso txukunak jaso dira, eta asko maila bere txukoak, orduan hori aipamenak ematearen arrazoia. Beste aipamen bat, Leire Araguzo Salaberriak irabazi du. Kasutan ez dago opari, baina diploma bera ez da opari gutxi, Hortxe Leire, beste bat, Amaiur Jauregi Olaizolak, Aurena Doreio da hortzara, io hortzan dago. Ez nahiaketan saria, eta idazan nahiaketan aipamena, badoko honek artista zena, Naia Garrido Malbarrek ere aipamena, hau ez datorri uste, honek ere bazeukan zerbait, ez dago horrezkarik, nango dugu diploma. Marin Narbaiza Plazaola, beste aipamen berezi bat. Gogoratu, Olentzero nekatuta zegoen opariak banatzeaz. Kasu honetan, idazlanen bildumatxo bat egingo dugu PDF formatuan, eta eskoletara bidaliko dugu e-mailez edo denadalako sistemaz, eta jarriko dugu segurazki baita ere udaletxetako web horrietan, eta beraz, irakurgai egongo dira lan horiek. Ez da ez nahi egezen ahantzu lan erori edo. Beste aipamen bat, Naia delako bazangituk. Naia delako bazangitu. Oso ondo, gustora, kamara horren, Laia Castillo Arantzadik ere beste aipamen bat. Oso aipamena, gustora, Beste bat, Martin Izagirre idaztortzak. Behinda lan txiguna ematen nagoen ere. Naiz eta gaia berdina izan, idazlan bakoitzak, bere nabardurak eta bere historia izan du, Olentzero nekatuta zegoen oparia banatzeaz, hori izan gaia, baina bakoitzak bere irudimenaz baliatuz, ideia ezberdinak eta dauzka. Idoi Aramburu Narraspe, beste aipamen bat. Hortxarrazin lako jarritan. Leire Larrea Etxeberria, nintxo da okun nintzen. Leire Larrea Etxeberria. Ataldean edo amaian, baita ere aipamena. Naia Rodríguez Garziak ere, aipamen berezia. Artu Gabonei Usaina. Eta baserritarrez, izango dugu kontzerturen bate, historioren bate, egun hauetan 11 herrian. Eta azkeneko aipamen berezia, Ander Hinojo Franco irabazi du. Baita garen begitan txukuna, aurkeztu izanagatik. Lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurra dira guztiak. Eta bete-beteko saltoak ere badauka bere aldea, batetik bestera, baina 3. mailako saridun batzuk ere badaude, eta horrek asko esan nahi du.
Eta hiru sari nagusiak amaila horretan. Hirugarren sarian, Maren Elgarrezta Etxanitzela izan da. Kasu honetan diplomaz gain. Horren opari ere zuretzako. Hortxe. Opari puto bazerra motea da barruan, Bigarren saria maila honetan, Irene Ibarzabal Pozuetak irabazi du. Eta azkenik, lehenengo saria baino etzaigu falta, maila honetan, irabazle, Odei Salaberria Izagirre. Bueno. Honek goblita egin gaur, Krisma lehiaketan irabazle, eta irazan lehiaketan baita irabazle. Eta segi ezagun B mailarekin, edo B taldearekin, lehenen hezkuntzako 5. eta 6. emailetako aurrek hartu dute parte hemen. Gaia zen, poza eta tristura nahaztu ziren Gabon haietan hori zen gaia, horren inguruan egin bazten idazdanak. Eta lan benetan bikainak eraso dira, oso lan sakonak, ederrak eta oso politiak. Izango duzu irakurrai, esan bezala, bilduma osatutakoan. Tiepa, txalduan. Hemen ere irusari nagusi ez gain, beste aipamen daude, ezagita 12-13 bat edo horrela, horrela, erengo aipamenak onartuko ditugu. Aitamenetako bat irabazi du, Antzine Maroto Mendizabalek. Antzine Maroto Mendizabal, lan benetan bikaina, ziur aski saria irabazteko gai bazan lana, baina azkenean beste irusari banatu dira. Beste aipamen bat, June Plazaola Iriondorentzat izan da, aipamena baita ere, irazan lehiaketan. Maila nagusian, kasuntan, aurkeztu dira, 254 lan mordoa izan dira aurten. Maren Agirre Díaz de Espada, horrengo aipamen berezia. Beste aipamen baita ere, Marenentzat. Irune López González, aipamen baita ere, maila nagusian. Lan benetan bikaina jarraitu danak idazten eta marrazten danak ere. Garazi Mendez Basabe, horrengo aipamena. Hazen olako arrobia daukagun hemen horretxe zumarragan. Maili Bilalba Zelaia, beste aipamen bat. Oazen Dionikatxu, bere sariaren bila. Hortxe. Unax Etxaniz Perez. Ama, bueno. Bera, seguro daki baipamena, bere lekura itxiko daba, Oso ondo. Oier Plazala Iturbe, baita baipamena. Bueno, sorio bator, Ia, 5. eta 6. mailetako gazetxoa ia gizontxo batzu dira helduak, Asier Etxaniz Arrizabalaga, beste aipamen bat. Horrek ere, Asierrek ere lan benetan bikaina egin du, idazan polilla. Eta irakurtza aukera izan ez gero ez galdu aukera hori, Irene Sánchez Etxezarreta, beste aipamen bat. Bueno, beste dugu egin, Irene Goratik. Aitamena baita dezuretzako. Unax Babarro Etxezarreta, durrengo aitamena. Egitxaro. Hortxe Unax, bere diplomarekin. Oñaz Urbegain Amenabar. Ahora, serio. Baina badakite bai, kamera aurrean arrazirako jartzen, Unax Elortza Osinalde, beste aipamen bat. Hortxe zure diploma. Bai, kamara dibitu. Aterako zera, Euskal Telebistan hormeten. Eta azkenek aipamena Junene Urmeneta Jordanarentzat. Den mailako Krisma lehiaketako irabazlea, ekain Alustiza Eskasibar, etorri da, antzadanez, bai. Zure diploma, eta altaria hor zeuden. Ekain izan da, gogoratu, Krisma lehiaketako maila nagusiko irabazlea. Iker Mendia Morillo.
Iker Mendio Morillo. Ez da berriko aldia Ikerrek sari irabazten duela, lehen urtean edo ondela bi urte personago sari bat irabazten baita ere, idazan benetan originalak eta txukuna egiten ditu Ikerrek, jarretu horrela Iker gogor, eta utzi horri. Bigarren saria, maila honetan, idazan lehiaketan, Ibai Badiola Intxaustik irabazi du, baina bera ez dago, ez da partidoren bat edo zerra dauka, bera amatorreko da bentsat, saria eramatera. Hortxe diploma, eta saria, edo paria, Ibai dentzat, kasu honetan bere amaren eskutik eraraziko dioguna. Ibai idazan baitare oso maila honekoa eta irakurtzeko benetan merezi duena gaiare originala eta oso politia. Baina idazan ikonena aurtengo edizioan epaimearen ustez behintzat Naroa Telleria Garziarena izan da. Naroa Telleria Garziarena oso idazan ederra maila handikoa. Hortxe krisma lehiaketako aurtengo podiuma. Bueno, hau da kamera festa. Partehartzaile guztiei, baita ere mila zorion, jarraitu idazten, jarraitu marrazten, eta jarraitu dezagun irudimena lantzen eta hori garatzen,